Txanponen adibidea ja albo batera utziko dugu, eta orain ja sistema fisiko batera joango gara. Hemen txastatuko duguna izango da N partikula bereizgarrik osotutako multzoa aztertuko dugu. Bueno, lehenengo eta behin, hauxe da daukagun ditugun N partikulak. N partikula horiek bereizgarriak izango dira, hori da hartuko dugun lehenengo hurbilketa. Horrek esan nahi du guk identifikatu ditzagun ez eta partikulak berdinek izan, hau da hidrogeno atomoak danak izan, guk nolabait jarraitu dezakegu bakoitzak egingo duen ibilbidea eta identifikatu dezakegu zein den zein. Horrek esan dut bakoitza izango duela lako etiketa bat, hau izango da bat partikula, hau bi, hementxe dagoena hirugarrena, hementxe laugarrena, bosgarrena, seigarrena, eta azkenekoa izango da n-garren partikula. Hortaz gain, kontxiatuko dugu partikula nolabait independenteak ditugula. Horrek esan edu, baita da lehenengo hurbilketa bezala egiteko, horrek esan edu, hauxe da hurbilketarik simplena, errezena, horrek esan edu haien arteko elkarrekintza arbiatuko dugula honekin, ez? Hortaz gain, partikula hauek mugitzen dira nonbait, hau da, sistema fisiko batean, hau da, sistema horrek esan edu, kanpoko energia potentzial baten eraginpean mugitzen direla. Adibidez, demagun partikula horiek kaxa batean daudela. Edo guk ulertzen du, ezagutzen dugun sistema, demagun dimentsio bakarreko potentzial osin infinitu batean daudela. Bai? Orduan potentzial osin infinitu hau dugu, badakigu zerotik ara, azabalerako potentzial osin infinitua badugu, orduan kanpoan energia potentziala infinitua dugula, eta barruan aski daudela, barruan energia potentziala zero da. Baina hause horrela izanik, guk ebasten badugu potentzial osin infinituari dagokion Schrödingeren ekuazioa, badakigu energia posibleak diren, energiak nolabait diskretoak direla. Eta energi mailen adierazpena, lortu genuen energia mailen adierazpena, goratzen baduzu da H barra karratu, pi karratu, N karratu, zati, bi, M, A karratu, M izanik, partikulen masa. Hau da beraz energia mailen adierazpena. Eta mentxe daukazue gure potentzial osin infinitua, dimentsio bakarreko potentzial osin infinitua, eta energia mailak, hementxe energia mailak izango du E1, oinarrizkoa dana, E2 hurrengoa, E3 eta bar. Hau, potentzial osin infinituaren kasuan beste sistema badugu, orduan beste energia balio diskretoak izango genituzke. Bueno, energia hauek izan da, orduan partikulak hemetxe barruan, sistemaren barruan izanik, orduan partikula mailetan banatu egingo dira. Eta partikula batzuk lehenengo mailan egongo dira, beste partikula batzuk bigarren mailan, beste batzuk hirugarren mailan, eta bar. Eta hementxe daukagu halako diagrama horren deskribapen bat izan daitekena, ez? Gure kasu honetan, 6 partikula daukagu, oinarrizko mailan, beste 4 partikula bigarren mailan, 5 partikula hirugarren mailan, eta bar. Orokorrean esan da, N bat partikula izango dugu bat mailan, N2 partikula bigarren mailan, N3 partikula hirugarren mailan, eta bar. Beraz, honen markatzen du maila bakoitzak duen okupazioa izango litzatekena. Eta izatez, horrela izan da, gure adibide konkretu honetan, guk, kasu honetan, esan genezaken partikula bereizgarriak izanik, zeintzuk diren, hementxe deskribatu ditugunak, zeintzuk diren, maila bakoitzan dauden partikulak, ez? Adibidez, hau izan daiteke bat partikula, 8. partikula, edo 7. hau 6. hau 3, 20. partikula, hementxe hau 21, eta bar. Orduan, hau izango litzateke alako kasu partikular bat, ez? Orduan, guk orokorrean ez bagaitu arduratzen ze partikulak, zeinek dauden partikula edo maila bakoitzen, baizik eta orokorrean zenbat dauden bakarrik arduratzen bagara, horrek makroegoera zehazten du. Zenbat partikula dauden maila bakoitzean, orduan, makroegoera zehazten du. Aldiz, makroegoera hau izan da, ze kasu partikularra daukagu, zein den partikularren banaketa, ze partikula daukagu maila bakoitzean,
Horrek izango litzateke makroegoera horri dagokion mikroegoera bat izango litzateke. Bai? Bueno, orduan, hortaz gain, guk kontxiatuko dugu, gure sistema, orokorrean izaten den bezala gure sistema isolatua dagoela. Horrek esan nahi du, partikulen kopurua, bi gauza batez ere, esan nahi du, ez? Horren, bi magnitude kontsebatuko dira gure sistema isolatua dagoen. Zeintzuk dira hauek? Alde batetik. Partikulen kopurua, hori konstantea izango dugu, eta bestaldetik energia. Energia kanpoko eraginiz ez badauka, orduan sistemaren energia ere kontsebatuko da. Orduan, partikulen kopurua da, maila bakoitzen, maila guztien, maila bakoitzen dauden partikulen kopuruaren batuketa izango dugu, hau berdinen izan behar da, derrigorrez, eta gero bestaldetik sistemaren energia, ze izango dugu, horretarako partikulak independenteak badira eta haien arteko elkarrekin zarbiatzen badugu, orduan energia osoa izango da partikula bakoitzen energien batura. Eta horretarako egin behar duguna da, maila bakoitzen dauden partikulen kopurua, bider maila horri dagokion energia eta guzti horren maila guztien gaineko batuketa egin behar dugu. Beraz, era horretan lortuko dugu sistema osoaren energia. Hau da, sistema osoaren energia. Eta horrela, sistema isolatua bada, bai N eta U horiek finkatuta egon behar dira. Hori bai, aukera diferenteak ditugu, U energia hori lortzeko. Orduan, kasu hori izan da, guk makroegoera diferenteak izan ditzakegu, horrek esan edu beraz, N bat, N bi, balio diferenteak izan ditzakegula, eta guri, batez ere, gogoratzen badugu, buruan badugu, hortxe formulatu genuen mekanika estatistikoaren oinarrizko postulatua, guk interesatuak egongo dira aztertzeko makroegoera bakoitzari dagokion mikroegoeren kopurua. Mikroegoerak, gogoratu da, zein partikulak dauden egoera bakoitzean, makroegoera bakoitzean. Eta makroegoera bakoitzari hainbat mikroegoera kopurua egokituko zaizkio. Nola kalkulatzen dugu hori? Horretarako egin behar duguna da, hauze bada, kasu bat, egin behar duguna da, hauen arteko permutazioak. Eta mentxe, N partikula baditu, N-ren gaineko permutazioak. Baina kontuan hartu behar dugu, batzuk maila berean daudela, beraz, hauen arteko permutazioak ez dauka zentzuriz egoera berdina ematen digulako. Orduan, kenduin behar dugu errepikatu dauden partikulen arteko permutazioak. Horrek ez esan edu, egin behar dugu errepikatuta dauden partikulen gaineko perturbazioak, beraz, N faktoriala, zati errepikatuta den faktorialenak. N bat faktorial, zati N bi faktorial, N hiru faktorial, eta bar, eta bar. Eta honek emango digu beraz makroegoera bakoitzari dagokion mikroegoeren kopurua. Eta mentxe daukazue honen adierazpena. Hau da beraz makroegoera bakoitzari dagokion mikroegoeren kopurua, edo bestera batean jarrita, uste dugu bideakagai bezala. Eta guri interesatuko zaiguna, lehen aipatu dugun mekanika estatistikoaren oinarrizko postulatua buruan izan da, ze makroegoerak duen mikroegoera gehien. Zergatik, ze hori izango dalako gure orekan aurkituko dugun egoera. Gure egoera termodinamikoa esango duguna, ze horrek izango duelako agertzeko probabilitate handiena izango duelako. Beraz, gure lana izango da, probabilitate gehien, edo mikroegoera gehien duen makroegoera bilatzea, hori bai, kontutan izan da, hementxe agertzen diren N bat, N bi, eta hori zenbaki horiek, badaudela limitazio batzuk dituela, muga batzuk dituela, bete beharreko erlazio batzuk bete behar dituela, eta horiek zeintzu dira, lehen aipatu ditugun bi hauek, N guztien gaineko batura, finkauta egon behar dela, N izan behar dela, eta energia hauen dagokion energia ere finkatuta egon behar dela. Beraz, kantitate hauek finkatuta egonik,
gure ardura izango da mikroegoera gehien duen makroegoera bilatzea.